Bada zerbait, idazlearen bakardadea areagotzen duena. Kritika da. Liburua irakurri edo ez irakurri erabakitzen duen esaldi multzoa. Izerdiotza sortarazi dezakeen ostiko sorta, edo baita ere, idazlearen lana laudorioz betetzen duen iritzia. Idazleari amildegian behera erortzeko arriskua eskaintzen dio, besteak beste, eta baita garaikurrik ederrenak jasotzekoa ere. Aldi berean, gorrotoa eta maitasuna sortzen duen lana da kritikariarena. Dena den, idazleak beti behar du kritikari bat. Beharrezkoa du kritikariaren lana biziki gorroto badu ere. Bere liburuak irakurle gora zabaldu nahi baditu behintzat. Baina egunkari, aldizkari, naiz interneteko kritikari profesionalez gain, bada gure artean kritika literarioak zabaltzen dituen ekimen berezi bat, 111 Akademia izenekoa. 111 Akademiak duen helbururik nagusiena da euskal irakurlea eragile egitea, eragile handiagoa egitea, ez izatea irakurle huts, baizik eragile izatea euskal literaturaren baitan. Akademiak izateak ez du konpromeso ikaragarririk eskatzen, ez dio inori konpromeso ikaragarririk eskatzen duen konpromeso bakarra da euskal literatura urtean urtekoa irakurtzea eta horri buruzko bere iritzia ematea. Ekimen honetan gehien gustatu zitzaidan gauza da gaina, batez ere urtean urteko liburuaren bila gabiltzala, hau da, lantzen ditugula liburu berriak. Jende asko agian irakurtzen ditu orain urte batzutako liburuak eta gero orain daudenei ez kasurik egiten. Honek ez du esan nahi aurrekoekin aztu behar dugunik, ez da, baina nire ustez garrantzitsua da hor egunean dauden liburuak edo liburu berriak ezagutzea eta horiek ezagutaraztea. Idazlea irakurleari zuzentzen zaio, idazmakinaren aurrean igarotzen dituen une guztietan. Irakurleari eskaintzen dizkio, idazten dituen hitzak, eskutitz bat balitz bezala. Baina gehienetan, kritikari profesionalaren iritzia soilik jasotzen du bueltan, eta irakurlearen aldiz, bere irudimenean geratzen da. Idazle asko sortzen da, eta gainez oso kalitate maila honeko idazlea. Baina irakurleak ez dira hainbeste euskal literaturgintzan, eta guk pixka bat hori da gozatu nahi dugun alorra, iruditzen zaigu hor lan bat egin beharra badagoela, irakurleari leku gehiago eman behar zaiola eta protagonismoa handiagoa literaturaren baitan, eta lan hori egitera lerratu ginen 111 Akademian. Baina beti ere, Beterriko liburua sari horretatik abiatu. Hamalau urte dira Beterriko liburua aipamena sortu zenetik. Estreineko saria Josean Agirrek lortu zuen, Elgeta lanari esker. Azken urteotan, garaikurra jaso dutenak izan dira, besteak beste, Juan Cruz Igerabideren Hauts bihurtu zineten, Karmele Jaioren Amaren eskuak, Jokin Muñozen Antzararen bidea, eta Angel Lertxundiren Zoaz infernura laztana lanak. Aurten aldiz, Irati Jimenezek jaso du saria, nora ez dakizun hori lanari esker. Esan bezala, ofizioz kritikari ez direnek ematen duten saria da. Liburuaren nondik norakoak batzuetan, beste ikuspuntu batetik eskaintzen dituzte irakurle eta kritikari lanak betetzen dituzten akademiakideek. Akademiakideek ematen duten iritzia ez da zutabegile profesional batena. Zutabegile profesional bati eskatu behar zaio, edo eskatu beharko litzaioke bere kritika izatea maila jakin bateko, eta bere kritika egiterakoan
hainbat eta hainbat elementu eta osagai kontutan aintzakotzat hartzea. Askotan gu hasten garenen ere, batez ere hasieran, gauza arruntak idazten ditu, gustatu zait, ez gustatu, beste batek jartzen du luzea iruditu zait edo astuna, ez gero, pixkanan gure artean ere badaude, ez? Literaturaz edo askoz gehiago dakitenak, jakitunagoak, eta horiek kritika zorrotzagoak egiten dituzte. Gure akademiakideen artean, bada hainbat akademiakide oso iritzi landuak egiten dituenak. Eta beraz, prentsan argitaratzen direnekin, inungo zorrik edo luketen iritziak, baina, iritzi asko eta asko izan ohi dira, iritzi xumeak eta apalak. Gustoko izan duten edo ez, eta zergatik arrazoi nagusi bat edo beste eman da sartu gabe sakonagoetan. Bidearen erdian dago idazlea, irakurlearen eta kritikariaren artean. Bere lanari buruzko iritziak irakurri eta ulertu behar dituen hori. Beste edozeinik gerta dakioken bezala, idazleak aldarte honean edo guztiz zapuztuta ardezake irakurle eta kritikariaren aldetik datorkion iritzia. Kasu honetan, kaletik datorrena begionez hartzen dute idazleek. Pentsatzen dut, idazleek irakurtzen dituztela gure webean dauden komentarioak eta batez ere gero liburu bat aukeratzen dugunean, nolabaiteko poza edo adierazten dutela, liburu hori irakurleek aukeratu dutelako. Guk idazle guztien gandik jasotzen dugun inpresioa da oso gogoko eta oso gustoko dutela gure ekimena, zabaldu degulako bide bat, behaiei aukera ematen diena, irakurleen gandik iritzia eta harreman hori erdiesteko, ezta? Eta beraz, konplizitate eta gogokidetasun handia gertatzen ari da idazleen eta akademiakideen artean.